on Al Jazeera World. Explore the sounds of Lebanon, where despite devastation and danger... Nik uste dut jendeari kostatu egiten zaiola, ba, zailkapen batetikan ateratzea, musikaria, sukaldaria, zinema zuzendaria. El que coma un grano más de maíz. Bigarren maketa, disko atera baino nireago deitu genion kortatu, Ola kolera de los no elegidos, beti zinema alemaniarrak eragina handia izan duelako nigan, eta orduan ba, Berne Herzog egindako Agirre Ola kolera de Dios. Fijatzen bazara, bigarren diskoaren izenburu ere bai, Estado las cosas, Wim Wendersen ere bai, beste zinemagile alemaniarraren izenburu berdinako pelikula daukala, eta Scorsese justu oraintxe bertan ikusi dut Scorseseren beste pelikula, ba, Josh Harrisonena, ba, Scorsesek egindako The Last Waltz edo azkeneko balsa, ez hartu genuen baitare guk egiteko azken guda dantza. Elkarrizketa honi amaiera emateko sarri den bideoa jartzeko asmoa dugu zuek, talde bezala egin duzuen lehenengo bideoa. Nola sortu zen kantu hau egiteko asmoa? Sarri-sarri kantuarekin bideoklip bat egin genuen, Tipula Beltza kolektiboarekin, eta gero berehala ere bai konturatu nintzen ze garrantzia zeukan ikusentzunezkoak, hau da, kantu batean azaltzen genuena baitare irudien bidez ere bai kontatzea. Beraz, bideoklipak, gero batez ere negu horriaken gara ere bai, imaginazazu ze garrantzia eman genioen kontzertuak egin baino lehenago aurkeztu genuela Radio Rajin ere bai kantua bideoklip baten bidez. Asmatu genuen telebista bat, NGTB, guk ekoizteko eta sortzeko eta zabaltzeko ideia esaten genuen bezala. Road movieak ateratzen genituen eta bideoklip baten ere bai egin genuen azkeneko, elkartu ginean berriz ere azkeneko kontzertu egiteko. Ba, dena grabatu genuen eta hori dena horre egon da, ez? Iruditzen zaidana da musikan bezala defenditu izan dudana eta oraindik jarraitzen duena defenditzen. Ez dela importantena daukasun mail teknikoa, baizik eta adierazi nahi duzunean eta nahi baduzu gainera gauzak adierazi zoaz aurrera, ez? Ba, hori ere bai zinema egintzen iruditzen zait eta hala izan behar dela ere, ba, ere ez? Eta beste gauza badea gero ja teknika eta ofizio eta beste kontuan ikusten dut ba denboraren poderioz datozela. Hori zen naiz behin Bernardo Atxagak esan zidala, ez, hori dena dokumentatu behar zela kontatu nionean zer egin nuen, ez, mundu osoan zehar ibili eta herri bakoitzean elkartu talde batekin grabatzeko kantu bat, eta hori polita izango litzatela baita ere irudiekin hornitzea, ez, eta irudi horrekin gelditu nintzen eta horregatik ba, Jamaikara joan nintzenean pentsatu nuen hori dena dokumentatuta gelditu behar zela. Dudarik gabe, ba, kamera domestikekin joan ginen, beraz faktura zinematografiko aldetikan, ba, kaskarra zen, ez? Hor geldiu zen ja dokumentala, eta zenbait jendek, adibidez, ba, ja ikusi zuen hor ba, zerbait zegoela, ez? En dokumental horretan, nik uste dut erritmoaren kontua dela, edo, baina, adibidez, gaur egun, Rebordinos, zinemaldiaren zuzendaria dena, ba, bera ja esan zidan, ez? Joder, Fermin, egin barko zen duke dokumental gehiago. Eta zanio, ba, baukat ideia bat, eta da, izuzen ere, egitea, Palestinako musikaren inguruko dokumental bat, ez? Inoiz ez hitzaigun burutik pasako, film hau, haren hietako irudiekin hasiko genuenik. Eta pelikula horri esker orduan, Al Jazeerako jendeak ikusi zuenean nire begira da, eta nire harremanatzeko ira musikariekiko, eta hala gustatu izan asko, eta hori proposatu zidaten gero egitea baitare ba, iaz, prestatu nituen dokumental sorta. Zinemaldi honetan, ba, bi dokumental egin ditudan, Libanoko musikaren inguruan biak batu ditut eta biak aurkeztuko dira pelikula bakar bat ezara, ordu bat 40koa. Iruditzen zait sekulako lanabeza aurkitu duala baita ere, gauza jarraitzeko ere bai adierazten. Beti musika ere bai lehen esan duan bezala, ardatza dugularik edo dudalarik, eta lehen baita ere ba, zinemaren bidez, ez? Eta esan dezakera gauza bakarra da oso posin lagola. Hori asko dek, ez?
Next music station goes to Beirut, a fresh and vibrant portrait of a part of the world too long associated with negative stereotypes. Alde politiko soziala eta kultura ere bai, hortxe dago ere, ze jakitea beste jendean nolako den, ze musika mota egiten duten eta horrela gertuago sentitu eta gehiago ikasi, ez. Next music station on Al Jazeera.